Galdetu nahi diogu, ia ez ote zaion iruditzen are eredugarriagoa Ondarruko herriak protesta baketsuaren bitartez atzo eman zigun lekzioa. Benetan, lekzio importantea. Hirugarren ardatza landu nahi duguna da, esaten digute behin eta berriro, ertzaintzak legalitatea bete behar duela, eta hemengo botere politikoek ere legalitatea bete behar dutela. Ikusten dugu gatazka bat, ikusten dugu lehia bat, legalitatea eta legitimotasunaren artekoa. Legebiltzar honetan, behin baino gehiagotan esan da, entzutegi nazionala, Madrileko entzutegi nazionala, dala tribunal politizatua, bertan justizia kalitate ezin txarragokoa dala, eta hori legebiltzar honetan erabakitako posizio bat da. Beraz, legalitatea edo entzutegi nazional honetatik datozen aginduak betetzea iruditzen zaigu itzelezko kontraesan eta inkoherentzia. Eskatzen dugu horrelakoak esaten direnean argitzea kontraesan eta inkoherentzia hauek, eta autu bat eskatzen diogu Urkulluren gobernuari, autu bat egin dezala horrelako kasuak inoiz berriro ez errepikatzeko.